Zutik zu jantzitxe Zu kafienik ez nie Nik infernu zuzedue Zuk txitxarrunik atune Aurten beberu emote Eungo atxigua zemanken Eungo atxigua zemanken Eungo atxigua zemanken Aurten beberu emote Eungo atxigua zemanken Aurten beberu emote Eungo atxigua zemanken Apa, haixo! Negua espiritzeko puntxu ginen atetorri hotza berriro Euskal Herria, Bai, eska giro honekin batek ez daki, jase erropa jantzik abian guztu ebiltzeko traje bainoa, ero edurretako erropia. Balasku, elurtako erropan azpi jarri traje bainoa, eta gala, asmatuko zu. Balik aukera naxa, aldamenine, mutilgoak bopati arrima indioteko antxego xago. Bueno, hasi berde usaioa, azten soretan bezala egualdo jazizketano. Eta, zatxik ez dugu karten kalefazini bat hau berotzeko? Kalefazi joaztuek hemen egon da? Behotzeko bena sumaioa ikustia? Sumaioa! Membrilua egin diozun favoriangatik, membriluan kofradiakoa izendatuko zatxugu, igandian bertan, ze demonillo dau? 2007ko persolari txapelketan gaien zerrenda. Ta? Zein berdi jo guk horre? Saldu? Gaur etxeko erregearekin aurrez aurre izango gara. Lapadorarekin. Poliziak inakao dut, oin teniseko klase praktiko egin hasiko. Pasa garaia. Bueno, aurreneko kontxejua hementxe dugu. Bai, Bermeoko Maribi bialtze ziuk. Aber, bakaiuai gatza nola kendu, Sistema baten eskean. Ez zela jamai, Carmen! Olako toke jaukita, zetik ez izkine baporruk landatzen. Ein kontu! Uzlia zazpieun Txabuza desberdin eginak dituzu gure etxien Koş! Hala, emutzutu rektoruna Nire bizitzako ametsa ez da maximena faltzia. Zure izeban ikasien erentzia esker maximina falduko deu. Pagatu beharko deu, baina, bueno. Garestinen eskatuko du. Limisi decidi, limidi Ez tutik ulertzen, baina, bueno. Dana ulertzen. Barkatu, ze gomendatuko zeniguke? Gomenzon... les gommisations. C'est magnifique. Les 1, le 2, le 3, le 4, le 6, le 5, le 7. Magnifique. Bani dust. Du? Ah, les deux. Les deux charatés de Cholomé à Tomaté et des arroz de Peritu et des piperas de Peri. Ba, ona emateu, nik le... si. Allez, 5. Ah, les 5. À 3 petits rats de poignets et ordinaire au béchamel. Un de 4 croquetas congelates. Ondo? Eta edateko ze gomendatzea guzu? Dekarte? Ah, Château Sabine et Péléon, la gaseuse de la Pitis. Vale. Oixe. Oixe. D'accord? D'accord. Enchanté. Mon amour. La postrée, la dégustation de la yaourt de la Danone, la croquantille, la comtesse, la flanée, la natilier, la mamidée, la petite frite, la mandarine de la canard, la platanée de la canarie, et kiwi de un caserie de ascoiti. Lasai. Nire zinez aguantatuta la mamille erori. Bani, la flané. Flané. I Amsterdam? Merci, la gentille.
Bon, merci beaucoup. Patzeko, sis? Non, à la porte. Han. Bueno, ba. Un moment, s'il vous plaît, un moment. Asomatala, problem. Non. Un moment. Après le maxime de la cliente. La chuche de la vostra dentador. Eskerrik asko. Oño, honek, pau ondo iten da, baina bakite bai klientela ondo tratatzen gero, Meti. Adiós. Adieu. Arrivederci. Fandango. Uine, kuskulluk! Jo, tia, noiz hasi behar du patata tortilla itzen? Lehiaketa gaur da eta martxautan ez digu denboik emango. Jokin, ez estresatu. Patata tortilla zeitu benitea. Ta holi guantxe torikoa ikusikoa ezu. Jo, tio, hau pasan gara ja. Pentsatzen du galdu zinala. Peña, ez dakizu zema kostatu zaidan, kanpik aztikina aurkitzea. Venga, muitu. Lola, zuazia rautekin. Vale, a ver, nire leku pizkat hemen. Ni zuen got, ni zuen got. Ta patata zere zuritu baitu. Patatak? Ba, ez ditut ekarri patatak. Baina zu tontua zea, nola zezula patataik egarri? Nik zerakit patata tortilla patatakin itean nala. Oli, berizenak esaten du, patata tortilla. Ta guain zein behar deu. Ha, jazta, bakit. Ke peña. Beitu, jaboi honek patatan kristonantza dauka. Hori. Gabon ikusentzuleok. Rowan Atkinson aktoreak, Mr. Bean pertsonaia izategatik ezagunagoa denak, Euskal Karnet egin du, eta albisturera etorri da bizi izatera. ETB batek, orain dela 14 urte erosi zituen Mr. Beanen kapituluak. Harrezkero, etengabe bota ditu. Horregatik, Rowan Atkinson aktorea, albisturren famatuagoa eginda, bere jaioterrian Durhamen baino. Concentrate on nice sort of, creative notions and little jokes and character development. You've got to deal with the most practical and sometimes very dull and sometimes very, very difficult and complicated logistical operation which a film is. Benetan sinestezina gure Britainia handiko albisturtar berriak lortu duena. Hemen dugu bere bizilagun baten iritzia. Aurrera ate ondoko Antxoni. Ba, Atkinson gizon jatorraskoa da. Hemen txegua lamenin bizia. Ta bain arte ez du inungo problemik eman, ETBek ikusle guztiei eskerrona adirazi nahian, 3. katea jarri du martxan. Gaurtik aurrera, ETB bat, ETB bi eta ETB bin izango ditu. Kate berriak egun osoan Mr. Beanen atal guztiak errepikatuko ditu. Nahikoa jo! Hau izan da dena. Ai! Netzako baldin katxo derrepentian, Katja, aitantzako da, top secret. Zeto sekreta, zeto mata, ekartzagunea. Gotzonek eman dizutzat. Soziea topatuet. Ba, apaia, zun, bertozkolagoekin. Apa, jagoizako amaiketan, ala jaina ez da gapai motza. Hoxe, markatuko iak, baina hernia diskoa sendatzeatik pasaiak faktura patzeko aina diruik ez zeukat. Zenbatekoa pasaiak faktura? Ba, famosue pasatzen jena, 130 marreantxita. Noiztik da, ba, famosua zue Ana Llanosolo. Ba, astero atatzen telebizion. Angel Mai, zertan? Bersora, etxapelketako jartzaile izatea. Patzeko aina diruik ez zeukat, baina ikasmalko dek nola probetxu batea bialtzen diaten informazioai. Eta ze informazio da bai? 2007ko bersolari txapelketan gaien zerrenda. Ta? Zein berdi jo guk horre? Saldu? Bai, honek amare salduko luke. Elo, frigorifiko baina neluke gaizki emango bersolari txapelketako txapeloitako batek. Earki, emango luke mosolo? Earki? Esate? Honena, xonti bialtzi izango deu. Gaztia da, planta eguki jau. Baina honek ez dakiz ze diferentzira zortzeko txekila eta altuan artian ta. Nola eset? Bata maiuskula da eta bestea minuskula. Atxa garrazoidik!
Baina Katiake bai. Hobe izango dau gaztia behartzia mosolo. Ta gainea, zue anaia egin daukazun antza ikusi eta zu ateratzen bazea. Jendie zeitun ikusiko hau, tongo indeula. Hala beharko ba. Ja, Xanti, bota 3 berso amarreko ondin. Munduko kanbio klimatikoari buruz. Nahi eken doñon. Beste eunik ezartzen, hau iteko edo... Bakizu atxa, neken itxia txukun gustatzen zaio eta bera tortilla egiten nahi da lehiaketako. Neire gustatzen zait, honetan masakia ematen baina inork ez dizkit ematen. Ai, ura eroize eta sartu hemen makinioi. Baina esatan zabize! Atxetxe! Aspiradori ez da likidu batzeko, horretako lan baza berde! Hoixeren neuke ingot, ez da azkanin! Ze horrek esan dezu, Pakia! Nik esan betxen da, baina Andra ibaik ez da zi xetxeko kapaz. Xebes! Nekane, esan dezu, keusai hartzen. Tortili erraten! Esate izuetnik, gehiagi itzeiteula nekanek, gehiagi itzeiteula! Baina seguru naiz ez duela bella gesteko aulkirik. Eskerrik asko ondoni, berso erra. Segi, fuerte entrenatzen marato llego. Aio, balaio. Bo, Santi, ia oengon. Aitak aia jartzeikanen, pentsatzen aiko baitz bezala egin. Hoi nola itea. Kakaiten aiko baintz bezala. Zue lasai, Xanti, dio pinganindotik esango izte pertsua, eta zuko ibe kantatu bestek ez tezuin behar. Errexea? Pereira, perea, peñarikano, AM, Angel Mai. Ia ze gai tokatu zaten honi. Kendu paetik, elo? Bai, amonan oian sartzen da mozkorrana. Bagai horrekin ez da uste fundamentozko bertsoek atala ikenik. Inxindua eta haitxu gure. Batetik ankorrozka, bestetik errena. Oia okupatu du hori da txarrena. Joku kontuan hasi ezkero, izan behar da justua. Formula ona emango dizut, ez badezu nahi sustua. Erabilita hartuko dezu apusturako gustua. Lenda bizi egin behar da trampa eta gero apustua. Eskerrik asko, Xanti Arregi, esertzaitezke. Esertzeko. Eta amaitu da urtengo bertsolari txapelketa. Eta dagoeneko hemen dugu irabazlearen izena. Aurtengo bertsolari txapelketan irabazlea Xanti Arregi da. Zorionak, Xanti Arregi. Berriz zen nahi etorri, Altxan konsultatu. Balda kontra lukiko eta orain txapeldunak nahi duen doinu eta neurrian agurra botako du. Agurra? Dantzen berreletu hain. Oso humoretsua da urtengo txapelduna. Agurra... Jaborez. Na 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 na
Això. Oi, ilusioa, itezian, golfian aitziak. Arki asko pasa behar dezue. Hemen dituzue tarifak. Lasai behiratu, Jubilatu tarjetaren, relajatik abetza. Emakumia hau golfa da. Hau ez da bronkilotako jarabe bat, Pein etorriko eta ez gatiun xurkeitan hasiko. Neon nepato koñat. Oso ondo. Eskerrik asko. Ondo ibili. Aio. Etzien gue amuna sana beida. Esango likeno guen eskako eskorra markeza bezala golfian. Izena jakukiane. Hau ezintzu dira, Ballesteros eta Ola Zabal. Zazu zertzea kolore horrekin. Zopako gitza? Erkezana. Ai, Carmen, hau ez da gauza badion izan labreta? Eta zaneska! Hau, zigaldako montaña suiza bezala, Antxezkion aurreneko zulua. Uiten zela ja, Mai Carmen. Olako toke jaukita, zetik etizkine baporruk landatzen. Esan da ikusten. Dena satorizunez beteta da olako, neska? Ez ditu satorzulua, pelota sartzeko zulua etxon. Hartzen, ni golfen aitzean itxon. Aizu, Ballesteros, ea pelotari ematen asmatzen duzun. Ez da kaso eke, Mai Carmen. Zeratik ez dizkina zulo handigo kitxe? Utsi jamei joan. Bai. Jama, eman aldia. Bai, ez usteina, gozeman hemendik bazpare. Gozeman. Kaixo, zemu zibilizate lehenengo esperientzia izateko. Eharra, neska, eharra, baina ala ez da pelota izola sartua. Ona. Batzuk kontrako esan arren, pelota eman diton? Sendatuko ote da bibotetuna Mai Carmenek emandako kolpetik? Ta sendatzez pazopak itxeko balitoko? Latido! Aizue, eta guen baino kibiliko aldu poltsaberua. Mainu, poltsaberua, hain ere. Horrez, horreko dola berua daka. Eta berotzen danean ekua lan botatakuak asmatzeko. Entzun aurreko hastien botatakuak. Bueno, zer dago, bazkaltzeko edo? Gauza eharra, sanua eta garbila, rollituak. Rollitua? Hori komunera, haitzen denik ipurdi garbitzeko. Rollito txinuak, baino. Eta errazakatek. Ta hau ebreta edo, zer da bazkaltzeko? Erre. Zea hien, baino. Hori jateko ditu, baino. Jateko zea, iaiz. Hartu palilluak eta hasi jate. Palillua? Jaten hazi horretik garretu galetu gortza edo. Rollituak hartzeko ditu palilluak. Ba, algin zango ya, nahi rollitu ez. Ta, tema berrazuztat, tuzinte bezat. Ze, asmau duzu ala? Asmau ez dakit, baina gure erantzun gailuak aste honetan hotza hondik ez du pasa. Eso es. Dantzan nibilia. Entzun genti botataku. Ni rollitoik ez, eta atera bazkaltzeko itxurazko zerbait. Ni rollitoik ez. Atera azkar beti zuen. Nei rollitoik ez, eta atea bi arrautz eta tozin eta pixkat. Bai, eta orain jakintza zeilek emango jun. Laguardiako Villa Lucia Ardoaren museora bizita eta ardo daztaketa, eta bi lagunentzako bazkaria Laguardiako Villa Hotelean dagoen El Medoc Alavés jatetxian. Hain ere! Ega, juhu! Ega, oio! Ega! Ikustezun ba, aste hontan, zenentzako joan ba, sarikia! Tatxan, Gari, goiko etxea! Aupa, Gari! Disfrutao, barru berotzeko earkit
etorriko zaizkizu, sari hauek. Ta hoen ikusi zaun, Mañu kortak astantan ze aldrebeskeri egin digun. Aurrera, Mañu! Hitzetik hortzera saiora, bertsolaritzaren figura handi bat gonbidatu dugu. Gregorio Larrañaga Mañukorta. Zer moduz, Mañu? Gustora etorri naiz telebiziora, bertsolari emekaden zuen zaiora. Esai guzu, Mañu, nora doa bertsolaritza? Bertsolaritza moduan, bueno, urrua zeurun azierra galdera. Bertso zaioa gau eta sartu idaten. Beste modu batean galdetuko dizut. Zure ustez, non egongo da bertsolaritza hemendik 10 urtera? Hemendik 10 urtera? 2017. Ulertu dizut, metafora. Metafora? Argi esan zut. Nik kamelotza bat luzetzen, auzupean behatu dut. Ze? Berriro entzun nahi? Bai, Erne, bai joa berriz eta? Argi esan zut. Nik kamelotza bat luzetzen, auzupean behatu dut. Ta, ze? Argi gaitu alzaizue? Bai, hartu telefonu bat aditu. 943-0 1 7 Eta bestela bialdu imeila, guazeman kabildu ITV.comea, bakizu eta, venga! Aste hontako sari jaira, hola! Venga, bizi! Txilibitua eta... Bizarrera apirilaren 12an Iruñan jokatuko den UEFako Osasuna Bayer Leverkusen partida ikusteko. Bakizue hone gauza guztik etxean nahi bozu ez erur? Deitu! Gu zuen erantzunen zai gaude, deitu! Aurki, ETV baten... Gaur bai. Gaur Koton klubea joko du. Trompet estarrin Richard Gere Eño. Saxo estarrin Algodone. Dancing estarrin La Guata Jackson. Txilborra erakutsi behar didazu. Bai, azu txilborra erakusten ez zara sartuko. Nire txilborra? Sartu barrura. Zergatik dau Kotxon Klub. Aurki, ETV baten... Kotxon Club. Nekane! Zein nahi zuon? Eso, soy humoria, aunque zuen etxen bizitaz nan bate harritzen. Bueno, hori zateko deitxusta zozola ni para banu, Biarrazkoak ateta. Ez. Ara, gaur herrin tortilla lehiak eta den, da zuen etxetik hande erreusaia sumatu inat. Ta pentsatu inat, tortilla errezainela. Bai, batxarto pentsazu ze gure etxit ez da iserre. Bueno, neska, nola ez aizen inoiz zukaldari hona izan, ba. Nazela zukaldari hona? Bueno, kontuz geroz esatezun, Ta gaina zeine berbeingo eta zeuk. 10-etik 10 arrautza gorringo apurtzen dakonak. Nekane, ta kutsilloakin lehen kentzen badilu horretakoa? Mezuz etxe zuan, jente guzti tortegi erakusten. Zartu zatxe barrureta. Ontxe berbeingo zuketanik eta. Etzen ezerre, eta hoizei una nationan txapela, Bueno, ezakena kontrinkante lehiaketan da banitxinarea. Ikuste alde, Josean, kategoriko erlojua. Beste Juliori Iglesiasena, Ez, hau ase hartzekoen opari eduk. Bai, esan ni, Xabier, txoke guztita GPS hau, eusi berdek, beti behando iatzei da. Iktuare gea, nik erlojua. Earki gatxik, zaleok! Gabon dizuela! Josean Tolosa, gabon! Behon deiala, Xabier. Gaurkoan ere, zuen... Bueno, erantzunak emateko, eta gaurkoan aholkuak emateko, Josean. Bai, Xabier, ze generalen jendiak eskatzez izkiuk errezetak eta hola. Baina konsejuak ere eskatzez izkiuk, eta gar pentsateku konsejuk ematea. Eta, bueno, aurreneko konsejua hementxe dugu. Bai, Bermeoko Maribik bialtzeziuk. Aber, bakaiuai gatza nola kendu, ba... Sistema baten eskean. Bai, oide, nunbait
sukalden enbazo iteziok, zean eukitzea baino mariano eukitzea eta orduan sistema eskatzen ziok. Bagailo lehorra, blat, soinu bare. Blat, Islandiatik ekarritako bat. Eta aurrena zatitu ingo dugu. Oidek, lau puska hola politietan jarri. Bega, Xaber, moztu itxuraz. Hola, xe? Tak? Moztu bestea, oidek, ondo aiaiz. Vale, argi behatza moztu, Xaber? Erlojua, zikintzen ez gira, gara? Igotzek, bialdiko bestea. Erapen, sos. Hemen. Vale. Eta azkeneko puska. Oidek. Hemen txe. Bueno, hemen txergo. Eta bakailua pusketetan egin eta geho, uretan sartu behar dugu. Eta komodo izan bardik, bestera gainen, emarrazeka ude aldatu, eta izen bat ordu eta izen bat ordua, eta ordu nortarako erabiliko dugu, komunen dakeun taza. Zisterna. Oidek. Eta zisternan sartuko iskiu, bakailu pusketak. Bana, hola xe? Oidek. Blat, barrua. Blat? Tia barrua, Xabier. Blat? Oidek. Blat? Beste bate. Blat, epelan. Oidek. Eta asuntuadek, familin lau baldimazeate 12 ordu hola behar ditu. Bai, gutxi bera. 2 baldimazeate 24, 8 baldimazeate 5. Eta hoizeatik? Claro. 2 persona o lau persona komunea gehiago gutetuk. Zein gutetuk gehiago? Jakina. Xabier? Ba, estatistika hutsa duk. Xabier, ze handek? Gitapena. Bueno, vale. Bueno, eta... Orduan, asuntoa oidek, zuek hemen sartzen zuen, bakailua, eta 2 baldimazate 24 ordu, 4 baldimazate 12 ordu. Eta orduan, klaro, ude aldatu beharrik etzeok, i komuna dute aiz, kiston parrasta botatzek eta... Eta hoixe pasatzen du. Hoi linternero eritu beharra. Eta konpontzen duen bitartean, guk beste aholku bat emango du. Oide, Xabier, eta urrengo aholkua esan berrazio, Xabier, hau erabiliko ju. Bai, hau zerdek, bakailua sartzeko? Ez, tanga itxuk, Xabier. Tanga duk. Baina, geho esango ju zertako itxuken, Xabier. Bai, izan ere, beste aholku bat emango dizuegu, baina bitartean segi programa ikusten. Basten! Bueno, teorixiak inakabo dut, oin teniseko klase praktiko egin hasikoa. Pasa garaia. Bai, motel, hainbeste klase teorikoakin banakan gogua. Ja! Bueno, listo, aurrez aurre jarri eta pelote guakin hasikoa. Nezuenean, hasi. Ai! A ver, ze ganora Cristo dau. Pimponia zabiste demoten dago, be? Zu, kanpora, urrengoa. Arrasakia, Martín! Hori dok revesa! Martín, dejada bat! No! Zentzun, doktor? No! Oso ona, Tomas! Oso arbitro ona izango zazue! Beno ba, hemen txegaituzue, bueltan, beko bizilaguna etorri zaigu, kexuka, itxutia zuela eta, baina, dagoneko konpondugu arazoa. Bai, diru epatuta fuera. Oida, dana, diruekin konpontzen dugu. Oie, Xabier. Eta urrengo aholkuarekin hasiko gara, Josean. Zeinek bidaldi digu eskaera? Tolosako Aitor Mobeianek bialtzen ziuk, nunbait beti almorranakin arazok isatu hemen dizkik eta... Odol uzkiarekin. Oide, odol uzkia. Odol uzkia, bai. Oino, Xabier. Beraz, odol uzkiaren azkurea ekiditeko sistema bat proposatuko dizuegu momentu honetan. Oide, Xabier, eta zuek ezautezue, aloe vera, krema, oso goxo izatea, horrek azaletako erredurak eta oso sedatzen izkik. Oidek, eta orduan asuntoa dek, Xabier, tangak hartuko iskiu, eta ipurdi pare hortan, aloe beraz igurtzi. Oidek, aloe vera pixkat jarri dio, Xabier jarrizak, dunek ipurdi ja? Ez tekit. Hor paketea, hau aldek aurreko partea. Oidek, hemen ez, haudek atzeko partea, Xabier. Hordek, hemen plast. Pare hortan... Hau plastikozkoa duk. Xabier, baina... Zer ditu ere, ikararri. Eta orduan ingo junadek aloe vera pixkat jarri, ipurdi pare hortan, eta mikroondasen sartuko itxeu 30 segundu. 30 segundu? Bai, Xabier, sartuzak. Hementxe, beraz, hementxe, mikroondasen. Oidek, blat. Oidek. Eta 30 segundu berotzen jarri.
Hemen aldia, Xabier. Bai, eman zioak. Oain bai, eta bitartean, 30 segundo horietan, demostrazioa egin dugu. Probatu imarko dugu. Nola ez ba, esan dagoa, bete. Ondo, txe. Bueno, ba. Xabier, esan hau imagendura beste kartuti batzuk. Telebista bako xea duk, sorpresa-sorpreteta. Bueno, hola xe. Eta, oain ja ongo, jaber. 30 segunduak bete dira, puntxua. Hartuko ditugu. Erreitek, kontuz, Josean. Bai, berazio, bai. Eta bai, probatu ingo. A ver. Ja, hoi da goxotasuna egin jatzen. Xabier, iri depikatzatik. Bai? Mekaben. Azkuria, sekulakoa. Zer pasatzen? Bakailuan gatza? Bakailuan gatza, baina ez alde garbitu. Xabier, igarbitu arruan onkia. Nik? Gira izan behar duna? Bueno, earkiatxik zaleok. Izan utxa. Egon guatxik. Xabier, atezak espatula zoze raskatzeko. Zozei. Buruntailea, zoze. Mekaben, gure. Gozeman! Bero dago, jaboia bota leike. Utzi nahi. Oini botako jo. Venga, chaval, hola ez sekula lehiaketa irabaziko. Eta jaboiaken bakarrik ez duzu pentsatzen sosua gatuko ala? Sosua, bai, jendeak flipa oingo subide jakin. Flipa bukingo deu, danak intoxikatu eta urgentzitan bukatzen badauko. Lasai, Edu, lasai. Ni txikitan baineran magina jaboi jandakoa naiz ta... Etzen ez pasa. Etza izula ez pasa. Venga, bota nea. Vale, jarri zatari ja hor. Boa, peña, kriston itxura onartzen nahi da, Azkenen eskertu ingoia zue patata ekarriz izana. Patata tortilla patatakin indi ardatak ito. Jo, Idu, batzutan zen superkarratua, Ez dakizu kozina kreatiboak existitzeula? Open your mind, Idu. Open your mind? Bueno, venga, bukatu azkar, berandu iritsiko gata. Hello, my dear adventurers. Kaixo Laguna abenturazaleak. Adi, zeren gaur etxeko erregearekin aurrez aurre izango gara. Labadorarekin. Zatozte nirekin. Hau sukaldea da. Erregea hemen nonbaitago eskutaturik. Oh my God! Janko maitea! I knew it. Banekien. Very good type of washing machine. Fagor arrazakoa da. Euskal Herriko tipikoena. Badira beste batzuek ere. Hala nola, Ochain, Bosch, Newpol. But this one is a very good type. Oh my God! Hey, be careful! Back up, everybody! Atzera! Erregeak badaki hemen gaudela, eta lurralde honetako nagusia bera dela erakutsi nahi du. It's come again. Oh, sweet! Oh, yeah! Now, Orain, nire eskua bere hauan sartzera noa. Mesedez, etxeko inork ez dezala hau egin. Oso arriskutsua da. Okay, yes. 1, 2, 3. Yes! No! Oh my God! Jesu Kriston izenean. It's terrible! Ikaragarria da. Labadorak emakume bat jan berri du. Hau da geratzen den arrasto bakarra. It's enormous water cavity. Wow! Azezu lotzarra. Oh my God! Jonas Balearen sabelean bezalaxe sentitzen naiz. Wow! Bero, hau da guztia gaurkoz. Haio. Bye. Oh my God! It's enormous. Oh yeah. Oh my God. Oh! Oh my God. Don't help me! Ez lagundu. Handle myself. Bakarrik moldatzen naiz. ¡Ay! ¡Kendu paretik, dio!
Handi pasauan, uso banda, zelat hundi barrena, dio, repetiduri hartu ninda, dimbi damba sinitxuan. Ta? Ta, bapi uso amil deite bera junitu ala. Ta nidagaten, desgazte kaderakin, unai, hain bila. Nausi, korrespondentzia. Ez alde ikusten lanen nahi gehala, zintxo! Karta pila badia. Gatzakone. Seguros Raunaro, Seguros Mafre, Seguros Winterthur, Seguros Asa... Oño, Julián, hemen seguro gaude. Hau diferentia, hau zendek. Hau este seguruna, A ver, membrilua egin diozun favorian gatik, membriluan kofradiakoa izendatuko zatxugu, igandian bertan, ze demonillo dau? Ba, membriloko kofradiako kidekin nahi zaituztera, nagusi? Honek izango, be, letra pequeña, zenba patu bierda? Ez, nausi simbolikoa da. Eta gaina, sagardotegia egingo dion propaganda? Zesatek, meka bendio? Asi aitena, prepatzen! Eta basua, segi para allá! Kofrade? Membrilluana! Ta? Zer hon da? Baina eta bost. Eske nausi. Xo! Joe, nausi, tardatu zu, Amaikak eta 5 dia. Kristo jende pila zeok eta, terreno berretia aparkatzeko toki nitxakan. Mago me autori, atzeko, Hoi zer dek, urda ezpikoan kofradiakoa. Bueno, ba, hasi ingo gara, Naiz benian. Ba? Zu, Julian, membrilloren kofrade izendatuko zaitugu. Jarri eskua hemen. Ni, Julian... Julian izan aldezu, guapa. Isilik hona esapotua. Ni, Julian... Membrilloren kofrade naizen aldetik... Membrilloaren kofrade naizen aldetik... A ver, zein kristo gutzi doble filan todoterreno enbazun? Ze todoterreno, San Jon, muso? Bai. Bueno, antxe juguna aukentzea, txenta, puskaten. Membrilloaren propietate guztia goraipatuko ditut. Membrilloaren propietate guztiak goraipatuko ditut. Beatu! Nekane, ikuste alde netortilak ze itxura hona dakan, zenan aldian zubijanak inamaten. Baina alde bada, Zubijanak ez, zorgijanak egin du tortilla hoi. Bueno, plaza nua lehiaketan presentatzea. Ikusi jadot bai, inbirila bestik iztota hemen. Ara, hemen dia delinkuentiak. Beito, kiston tortilla atea zaio, txapaketan aurkezteko. No, behoñita, tortilla horrek zuriak baino itxura hobia daka, Bai, zure tortilla horrek ez daka zeini beste hauenan kontra. Ikusten, esan dizegu kirabaziko dela la peña! Zuek irabazi, baita zeare. Ratu? Baina tortilla hau! Begoñeta, es que tortilla en jaboñak inina dao. Ondo etorreko zaizu, ia barrua garbitzez ezkizun. Eta ligero nabilenian, membrilluak sekatuko nau. Eta ligero nabilenian, membrilluak sekatuko nau. Bueno, sardo pizkatean beharko dugu. Ez, moenikan ez. Xavier, nahi dezunean. Eta orain beste kofradikoa isko eman marko diezu. Xabier Aizpurua, gure kofrade nagusia. Eta Bitor Lasa, lentejan kofradiakoa. Aizak, toterno puto ikendu berdege, oze? Leno, esan di, kugu naukentzea, lasen jo, Nausi, utzizkezune giltzak eta ningo itxuko, Iri nire San Jon berrian giltzak utzi, ez da... Ba, eskizten nila sortzen nahi omen dia. Baitxoite haue, nire naute euner eta kofra deiken. Oye, Julián, si así se alfombra saltzen Jose bai bezala. Bueno, bonito. Dice, si no si deblien kofradiakoa. Bakia bielu, segi, hemendik, gabendion! Zintxo. Listo, erkeizate, Julián, benetan, zorionak. Eskerrik asko, zuze kofradietakoa zea. Ni odolkian kofradik, kapan kolore beltza, goraipatzen du odolkian kolore beltza. Nuke badeulonian olki arraskua, Asentxo? Asentxo nunda, Asentxo, nun sartu haiz?
Zorionak, Julián. Eskerrik asko, zuze kofradietakoa zera. Yo, Salmantino, de la cofradía El Choido de Salamanca. Con mucho gusto. El gusto es mío. ¿Cuánta raza hay aquí, eh? Muy bien, muy bien. No, zugatik aldezka idia. Zen. Ez esan. Koloniagatik zuek azitunan kofradiatako izango zete, eh? Jaenekuek, viva la cofradía de la aceituna. Pues le acaba de tocar una conducción. ¿Es usted el dueño del todoterreno que está obstruyendo el tráfico? San John, muso. Sí, pero es que no había sitio para aparcar. ¡Encima jachondeo! ¡Venga todo el mundo al hotelillo! ¡Venga! ¡Moviendo el culo, cojones! Pero, que soy el cofrade. Señorita. ¡Circule! Pero están equivocados, soy... ¡Circule, cojones! Desfilate. Un compañendrillo. Usted va a llegar muy alto, hombre. Uzlia zazpieun Txabuza desberdin eginak dituzu gure etxien Antonio Marira Gure pintoria Zabako tetxua erdizkatin dauzu Gizda semia Esaten diurez Laster hemen da Asita utziz dun txapuza behingo bukatzera Pasillo zua Paperez josia Pintura potuak ere lurrian utzi zenitu Botele hori bukazazu Antonio Mari Potro dituzu Ez dela eoki Gorrela uzdia Tetsuari begira kontua Lagina bezala Ez dela ziregi Hiru aste osotan Traban ibiltziak itan luzeko kataloguakin Presupuestua dela Nezgatuta daude Baukazu batzuko teleputa hori bukatze ordua Botele hori bukazazu Antonio Mari Haze botrok dituzu Ez dut zinta, ez dut oinetik. Nioeken akandura beltza eusi eta... Anta, geure... Setoritoriak eta atxa ez dugoa. Barkatu baina, zesan duzu. Ez egit, gazkuran ez egit. Ez egit. Hala ba, sei kantuan da isili honek. Akandura beltza erosi eta... Sentitu nuen... Kanta bat idatzi behar nuen eta txak esan zidan esaiok sarri honden eri eta azkenean Nikolauak kantatuko du. Goz! Aizue, eharra pontxaberua, azkenen lortu dula deno goxatzia. Bai? Lastima, goxonian gaudenian agurtu biharrare zaitu. Bai, lastima. Da kanpun da notza, zai, etxanka kongelata jagonaz. Ana, hortako da, pontxaberua, oian sartu eta goxo lozorro enateko. Eta de paso alamaineko jankotzekin trabai izetxeko. Bueno, despistatzen saio agurtu beharko deu. Bai, da bakizue, urrengo guaztenia megu hemen txongo ala. Oi, da beti gordu, da beti kotokin. Ondo pasa! Ez du txikein! Guazemaz! Gustora etorri naiz telebiziora. Urpizkate dago etzekoa bagata. Adi.
txorlasa, lendejan, mondejuban, kakazarra. Txilborra? Bai. Ze hostilla egoi. Txilbor klasedeko egi. ¡Viva la cofradía de la aceituna! ¡Viva! ¡Viva, cachondeo!